Ba, ara junean, ba, igual ilusio pizkatekin, Espainiako Federazioko fisiota junean. Ea, igual konpontzatzekaen, igual bendaje batekin, ba, minik edo sentitzen. Baina, minutuz minutu okerrago sentitzen nintzen, ez okerrago, berdin sentitzen nintzen. Eta ezin nuen ez akorrin, beraz, hor gehatu nintzen 10 minutu ba, pentsak hor nire entrenadoreakin hitz egiten ea ze izango zen erabaki hobena. Eta azkenen nik erabaki nuen ba, hobena izango zela korri ez zitea. Hortikan ba, negarrez arte ginen eta juinanen kamara jamada zea ez ezko esatea ofizialki ba, hor izan zen momentu ba, bihotza utzi ziguna. Bueno, azkenen aurten guendikan nire temporada ez da bukatu. Beraz, pixkat ba, aurreko proiektu eta behi da ba, gelditzea zen hobena, ze bestela ba, beste proiektu ebaita kantzelatu marko genitun. Ta gainez, korritea ba, minakin ba, ez zen izango posible seguruna semifinaleta pasatzea. Triste, baina gero aurreago hotzen bai sentituko hot, ba, orgulloso ez, pixkat arro honetaz. Baina bidea gogorra izan da, azkenengo hilabetek batez, beraz, guain sendatzea eta hurrengoa. Guain, ba, pixkat bengantza bilagoaz, eta 2008 hori nire urte izangoa.